hainbat eragile eta norbanako modu aktiboan alternatibak sortzen ari gara bizitzaren alor guztietan. Alternatiba guzti hauek ikusarazi eta herritarren artean kontsumo kritikoa sustatzeko helburuarekin, bigarren alternatiben azoka antolatuko dugu abenduaren 2an Hernanin. Baina, zergatik alternatiben azoka? Lankidetzak eta elkarlanak urrunago garamatzalako. Gure dirua modu arduratsuan erabiltzeko, finantza etikoak beharrezkoak direlako. Elikadura subirautzat nahi dugulako. Alternatiba guztiak saretzea beharrezkoa delako. Energia berriztagarriak ezinbestekoak direlako. Teknologia eta komunikazio subirautza ere beharrezko dugulako. Zure proiektuak ere ekintzailitza sozialaren bidez martxan jartzeko. Eta etorkizuna euskara sortuko dugulako. Eta interkulturala. Eta feminista izango delako. Zure alternatibaren parte izan zaitezkelako, abenduaren 2an alternatiben azoka Hernanin.